Ekonomian jarraituta, Eustatek Estatistikako Euskal Institutuak inkesta kaleratu du euskaditarren zoriontasun mailari buruz. Eta lan baldintzek zerrikusi handia dute gure ongizatean, Andrea Arrizabalaga. Bai, oro har nota ona jartzen diogu gure bizimoduari, baina ñabardurekin, 0tik 10era 7,5 puntuazioa ematen diogu, hori bai aldea dago goi eta B klasearen artean. 8,1eko nota jartzen dute lehenengoek, 6,7koa bigarrenek. Gizonen eta emakumeen artean ere datua ezberdina da, ez da alde handia, baina gizonak zertxobait gusturago daude bizimoduarekin. Adinari erreparatzen badiogu notarik altuena 16, 24, 25, 59 urte bitartekoek jartzen dute 7,5 berriro ere. Eta aldatearen egoeraren neurtu du Eustatek. Kasu honetan nota baxuagoa da eta gainera 2017tik behera egin du 6,2koa ikusten duzuenez, hori bai, animo hobea dute, hilean 2.500 euro garbi kobratzen dituztenek, 1.000 euro kobratzen dituztenek baino. 10. Diruak ematen dizula, modu batean edo bestean, zoriontasuna ematen dizula. 6. Bete nahi dozun gauzek lortxie. Lortutako lan bat, amodio bat edo laguntasun bat. 7 ingurutik edo batez benik uste gauzelako danok interkonektaute larri sare sozialen bidez eta abar, eta horrek sortzen da nolabaiteko estimulo, saturazio bat. Ni 8 eta terdi, borneko lasaitasuna. Nire adinetan osasuna oso importantea da.